pixkate moker xamar jarri ziren lan aldetik, denbora libre desente aurkitzen hasi nintzen, eta erabaki nuen liburuak idazten hastea. Esaten dizuet, beti gustatu zen zait idaztea, baina orduan erabaki nuen ja zuzenean literatura egitea, ezta? Eta lehenengo liburua kaleratu nuen, ez dakit ezagutzen duzuen, Larunbatean Bukoskin izeneko liburu hau da, eta hau izan zen lehenengo abentura nolabait esateko, ezta? Egia esan, lehenengo momentutik erabaki nuen gazteentzako idaztea, alegia zuen adineko jendearentzako idaztea. Zergatik, etxean gertatzen zitzaidalako gauza kurioso bat. Nik daukate seme bat 15 urtekoa, Gari dauka izena, eta daukat alaba bat 12 urtekoa. Eta Gariren kasuan, orain dela 2 urte, Gari irakurtzea asko gustatzen zaio, baina beti ikusten nuen eskuartean erderazko liburuak aurkitzen zituela. Edo gehienetan irakurtzen baldin bazuen erderazko gauzak irakurtzen zituela, ezta? Eta orduan erabaki nuen edo pentsatu nuen saiatu behar nitzela euskeraz liburu bat idatzi, eta ia berari gustatu eta bide batez beste neska mutil gazte batzuei ere gustoko egingo zitzaien zerbait asmatzea, ezta? Eta halaxe sortu zen hau liburu hau. Liburu hau konkretamente Donostiako Bilintx Institutoan kokatuta dago, bertako 15 urte inguruko neska mutil bat dira protagonista, eta batez ere nik esango nuke klabe majo bat asmatu nuela, ez? Eta da, saiatzea bintzat umorearekin idaztea. Osea, liburua ez daia aspergarria izan, baizik eta izan daia harina, izan daia jostagarria eta albala, izan daia divertigarria, iruditzen zaidalako elementu politak direla, gero liburua zuen gustokoa izateko.